Iaz bezala, Delteko GBC eta Bilbao Basket aurrez aurre. Iaz, beltzezko gizona gaiendu ziren, ea gaur nork eramaten duen kopa etxera. Hantxe dira gure lankideak, Xabier de la Fuente eta Josean Aldalur. Zeuena daitza, aurrera. Eguerdion Durangoko Landako kirolegitik, Landakok hain zuzen ere aurten, bai gizonezko nola emakumezkoen Euskal Kopako finalak hartu. Datorren astean izango da emakumezkoen txanda, baina aurrez, gaur bertan, Gipuzkoa GBC, Delteko Gipuzkoa Basketek eta Retabe Bilbao Basketek elkarren kontra jokatuko dute, iaz egin zuten moduan finala. Aurten egia esan, gizonezkoen txapelketa honetan, aurre fase bat egonda, fase zabala, eta talde baten utxunea, iaz bezalaxe. Kirolbe Baskoniaren alegia, izan ere ondo dakizuen bezalaxe, Superkopan parte hartzen ibili da talde gasteiztarra eta aurrera begira eta kontuan hartuta Euskal Federazioko presidentearen hitzetan entzun genuena, hain zuzen ere aurrera begira punta-puntako talde guztiek parte hartzea nahi duela, garai batean gertatu zen bezalaxe, ea aurrerantzean hori gertatzen dagoen. Gaur bederenez, nolanahi ere iazko final bera, eta taldeen aurkezpena egiten hasia dira. Lehenik eta ben, Delteko Gipuzkoa Baskete, bortxe duzu taldeko presidentea Nekane Artaiuz, bien bitartean orain Retabe Bilbao Basketen aurkezpena, aurpegi berri asko bai alde batean zein bestean. Eta bereziki, Josean Aldalurre aurkeztegerekin batera, talde bilbotarrean ze, goitik bera, naiz eta zona handiko bi gizonek jarraituko duten Bilbokoen artean aurten. Eguerdion, Josean? Eguerdion, itorriko, neko zentu guztioi. Bai, alaxe da, Javi Salgado hemen ikusten dugu, eta dirudi, ikusita ze denboraldi estua jokatu zuen iaz, ilusio berrituta hemen dabiltzala berriz ere. Ilusio berrituta bi taldeak, maila batean jarraituko du Gipuzkoa Basketek, Delteko Gipuzkoa Basketek, izan ere Nekane Artzaiuzen taldeak, eutsi egin zion ondo baino beto iaz mailari. Isildu gaitezen, Euskal gure zerkiaren garaia da eta. Musika ondo entzun da, eta irudiek ere ikusi dituzunez, genion bezala aurpegi ugari berri asko, bai alde batean zein bestean. Javi Salgado aipatu duzu, baina aulkietan arrasto utzi duen beste gizon bat izango da era berean Bilbao Basketen eta helburu bakarrarekin, lehen mailara ahalik eta azkarren bueltatzea, beti ere hori dakarren zailtasunarekin, ez? Bai, Munbru, irudietan ikusi dugu, konzentraturik, badauka, erronka galanta aurten eta espero ezagun, ondo irtetean, nire ikuspuntutik talde txukuna bete dute, bai. Bien bitartean, Delteko Gipuzkoa Basketen bostekoa ikusten ari zarete, hor badaude dudarik gabe nobedadea berritasunak, Nebels, Bobrov eta Sekulic hasierako bostekoan, Salbok eta Perpek jarraituko dute iazko taldearekin alderatu ezkero, eta gaur estrenekoz Sekulic aldaketa asko eta aurpegia berri bat ere aulkian, izan ere Pisakek alde egin du Zaragozara eta Sergio Baldolmillo Andaluziarrak hartu du, aurten taldearen ardura. Lana badu izan ere inkognita asko dituela onartu du behin eta berriz Granadakoak. Bien bitartean hemen dago Bilbao Basketen bostekoa, Esreiner Austriarra izango da Salgadorekin batera aurten antolaketa, baina gaur titular, Matulioniz Lituaniarra, Brown, Cruz eta Lammers beste biak hasierako bostekoan, eta gizona aurkeztu beharrik ez dago. Alex Munbru, ea zer moduz egokitzen den
eginkizun berri honetara, ze adibide asko izan dira beste hainbat joklar izan dagoekin aulkietan, eta beti ere denbora bat behar izaten da, baina denbora pasatzen ez denarentzat ematen du berriz, salgadoritza da, hori ez? Bai. Jarraitzen du lago? Noski bai, ilusio handiz ikusi dugu, lehen ariketa beroketak egiten ari zen momentuan ikusi dugu, nola dagoen fin eta ilusioz beteta, beak ere erronka galantza dauka, berriz ere nahi dulako, Bilbo Basket ACB Ligan ikustea eta pentsatzen Munbruk ere hori duela helburu moduan, 15 urteren bueltan, berriro Leb Ligara itzuli dira, eta Rafa Puyo ikusten ari zarete hemen irudietan, berriz itzuli da Bilbora, baina kasu honetan zuzendari lanak egiteko, kirol arduraduna baita, eta Munbruk nekin batera talde hau antolatu du. Elteko Gipuzkoa Basketi dagokionez berriz, Gutierrezen lehenengo minutuak izango dira behar bada gaur, dudari gabe sekuliz da, iritsi den azkena favoren iren osasun egoera zalantza delako, ez delako erabaten osatuta, eta ea sekulitzek zer ematen duen, bereziki ez delako pivot puri-puria, Barrosek gehiago joera dauka goiti jokatzeko, baina Barrosek esperientzia behar du. Alegia, inkognita bai, baina bat ACB-en, beste berriz urrezko Leb Ligan. Eta inkognita guzti horiek, urrengo hilabetetan ikusiko ditugu nola garatzen diren eta ze gertatzen den. Kontua kontu, finala gaur bertan dela. Eta ustez askibale gogoarekin zabiltzala, Goxeak? Bai, hala da, ikusita gaineaz nola juntan udara, alde batean eta bestean, bai Bilbon eta bai Donostin ikusi ditugu, nolako fitxaketa, berrikuntzak, eta, ilusioz beteta, denok gaude momentu honetan, eta partido honen esperoan, nola kantxaratzen diran, ikusi enber, ze jokalariak esan ditun moduan, Sekulitzek badakigu nola jokatzen duen irekita, jaurtitzailea dela askotan erakutsi du, eta ikusita nolako taldea lortu duen Bilbo Basketek nabaritzen da, kirol zuzendari baten eskua, oreka handiko taldea ematen du Bilbo Basket, zailtasunak izango ditu, urrezko liga hontan, baina nire ikuspuntutikan talde honek baditu, oreka, rolak nahiko garbiak, aurre denboraldian egin ditu partido on batzuk eta espero ezagun, denboraldi on bat betetzea. Delteko Gipuzkoa Basketen taldearen batazbesteko adina 28 urte inguruan dago, eta aldiz Retabel Bilbo Basketarena 26, 27 inguru horretan. Diferentzia handirik ez dago eta garbi dago eman asko barko dutela bi talde. Bai, sasoi puntuan ikusten ditut, zeinek harrapatu 27 urte horiek, eta badirudi, gaztetasuna alde batean eta bestean, eskarmentu gehiago ikusten da, agian Delteko GBZ-en, baina eskarmentu handiena posizio berezi batean dauka Bilbo Basketek, Javi Salvador. Delteko Gipuzkoa Basketek zuzenean lortu du sailkapena final honetara, Retabel Bilbo Basketek berriz, azte zalaparte izan zuen eren egun, Araberri gain azpi hartzeko. Izan ere, azken segunduan Arabarrek izan zuten partida luzapen eramateko beta, ez zuten hirukoa sartu eta 3 punturen diferentziagatik sailkatu ziren bilbotarrak final honetara. Neurketa hasteko dena prest, Landakon gaituzue Durangon, bai emakumeen nola gizonezkoen Euskal Kopako finalak hemen izango dira, asmo berriekin dator Euskal Federazioa, Saskibaleko Federazioa, eta ea zer ematen duen aurtengo final honek. Baloia airera, Bobrov eta Lammers jauzi horretan, lehenengo jabetzak Retabel Bilbo Basketek izango du. Retabel aipatu dugunez, babesleak 10 urte berritu du babesa talde bilbotarrarekin. Eta Delteko beste urte betez jarraituko du aldiz, Gipuzkoa Baskete babesten. Lehenengo utxunea defentsan eta ondo baliatu du Retabeltek lehendabiziko 2 puntuak lortzeko. Iban Cruzen lehendabiko saskiraketa. Berez, errene gaindituta, jarrepen ondo Sekulitzek eta txamponaren itzulera, Oltiago gainetan. Bai, sistema bidez nahiko ondo landuta jokaldia, eta Mikel Salbok aukera izan du berdintzeko partida, aurre denboraldi bikaina jokatzen ari da, nire ikuspuntutik Mikel Salboren denboraldia nik uste dut,
ikusteko izango duela, ez? Gogo handiz hasi du aurre demoraldia eta badirudi, ez? Aurten minutuak izango ditu. Osvaldas Matulinizek irukoa sartu du, bakarri zegoen, gaukanezko motor finarekin, ondo baliatu egorari. Sistemaren bidez berriz ere Delteko Gipuzkoa erasoan, eta horre falta egin beharrean, hain justu ere Lammers. Salduta zegoen, ze jokaldia oso azkarra zen eta lekua bereganatuta zeuken dagoeneko, hain justu ere Bobrovek. Bilaurtik eta libre, Ukrainarrarentzat. Endesa Ligako erakusleioa baliatu nahi du espairik gabe. Gizon honek aurtengo denboraldian. Baja batzu badaude eta oraindik bi taldeak osatuta ez daude erabat. Bereziki Delteko Gipuzkoa Basket. 3 eta 5 markagailuan Schreiner. Azkeneko denboraldia Burgosen, baina Espainian ezaguna bereziki Andorran emandako denboraldetan eman zen ezagura taraztera. Eta berriz ere bizkarra rapatuta, defentsari, retabeten saskirak eta erresa, 5. puntua Matulionize. Bai, baloiaren aldean ez dago iaia jokorik eta beste aldean blokeo itxu baten bidez lortu dute, ez? Saskirak eta dotore. Eta irutzen zain jokaldi hau, behin eta berriz ikusiko dugula Endesa Ligan, antolatzaile eta Sekulitzen artean, ez? Perez ez denean, bigarren antolatzaile ere jokatuko du era berean. Blokeo eta jarraipen horiekin Sekulitzek oso gustora eta ondo egiten ditula jokaldia. Erne Braunekin, ze puntuak ditu eskuetan. Bai, oso zitala, ez? Buruz-buruzko jokaldi horietan eta horrelako jokalari bat beharrezko izaten da talde guztietan, ez? Momento beroetan lortzen ditulako, ez? Bere saskiraketak. Bobrovek baloia horre eskuetan zeukan, ondo babestuta. Eta falta berehala etorri da, Iban Cruzena. Ba ez, Braunena. Hor blesoare hoi da. Cruzena zelakoan, baina Braunen eskua ikusi gabe nuken. Nevels. Behin eta berriz barrutik antolatu nahi du jokoa Sekulic eta Bobrovekin Delteko Gipuzkoa Basketek eta puntu egezean. Erasoan falta bitatu. Hor bai, bultzada egon delako. Blokeoan injustu ere Sekulicena. Baina dena den, bi jokamolde ezberdin ikusten nahi gara aurreneko minututan dagoeneko. Sistema ondo erabiltzen eta bereziki oreka horren bila Delteko GBC eta Bilbao Basketek alaitasun gehiago eta hutsuneak espazioak lantzen. Bai, partio berezia, ez? Eta proposa sistemak lantzeko eta frogatzeko. Salbok ez du asmatu irukorretan, errebote azkenik Braunen eskuetara. Nevels ipini zaio aurrean. Antzerako bi jokalari dira. Baloi esker Rainer, ez zaio iritsi be, baina justuan. Austiarra berriz ere zabaldu behar. Cruz, ez. Errebotea Sekulicek. 2 eta 9 markagailuan. Momentu zaurreti da Retabet Bilbao Basket. Lehenengo laurdenean. Pasa ez zuzena izan. Bai, Dani Perezek aurre ikusi du jokaldi bat, baina hor mozketa hortan berandu zetorren, ez? Mikel Salbo eta nire ikuspuntutik hor Dani Perezek eutsi bertzion baloiari, ez? Pixka bat gehiago. Brown, Schreiner. Antolatzaile garaia, Dani Perezentzat. Puntua ditu honek ere, erakutsi du behin gehiagotan, azkeneko denboraldietan. Trebea debe, bada. Eta saskiari begira, oraingoz bilbotarrak askozaz txukunago Delteko GBC baino. Kontraso harrian Brown, hausartuko alda. Hausartu da, falta lortu ere bai, baina saskirak eta lortzea beste kontu bat zen. Bai, hori provokatzea joan da, ergi eta garbi, ez? Bea bakarri zetorren eta bea ikusi du aukera zeukala, ez? Bukatzeko jokaldia eta jokalari handi baten aurrean saiatu eginda, ez? Hor, hanka sartu du Sekulitzez, kendu eginda eta ero imintzi horrekin epaiek ikusi dute falta zegoela, ez da egitik, hainbesterako izan da, baina imintzioa egon da, behin desorekatu zaegola. Eta Sergio Baldormillosek utxartea eskatu behar izan du, aukalako zer konpondu bereziki defentsan, eta erasoan ere falta zaio taldea ondo mugitzea eta
korrik egitea alde batetik bestera. Bai, orain arte ikusten ari gara Bilbao Basket, irtenbide errezago eta azkarrago bilatzen dituen taldea dela, eta beste aulkian ikusten dugu GBC, gehiago laindu nahi dutuela jokaldiak eta ezinen ikusten ditugu momentu batzuetan. Sergio Valdeolmillos eta Alex Mumbruk. Alex Mumbruk esan du nahi zuen taldea eraiki duela, Sergio Valdeolmillosek berriz. Azpimarratu du ikusi egin beharko dela taldearen erantzuna zein den. Izan ere esperientzia bai, gazteak ere bai, zona handiko gizonak ere bai ditu Delteko GBC, baina horietako asko osasun egoera onenean ez daude. Eta egia da, denboraldi aurrea honetan lan gehiago induela Delteko GBC, besteak beste, lehenago hasi zelako, liga datorren asteburuan abiatuko delako Donostiarrentzat. Baina Sekulic iritsi berria da, hala ere hor bostekoan, horrek esan nahi du Sekulicek bere papera eta bere zama izango duela. Sergio Valdeolmillosen eskeman. Bai, hala ematen du, noski baietz hori kontuan izan behar da. Eta beste aldean ere, Jorge Gutierrezek ere nik uste badaukala konfiantza izugarria, Valdeolmillosekin eta gaur ez dakit jokatzeko aukerarik izango du, ez dirudi. Baino jokalari hauekin seguro kontatuko duela Valdeolmillos. Aurreratu da ondo Nebels, Barrok bere lan egin da gero, Errain ere falta nahi zuen egin. Bueno, hoi da txapela! Saskia lortuko zelakoan Sekulicek, atzetik etorrita, atze txapel jarri duen Matulonisek. Jokalari beroa, oldarkorra espairik gabe, eta defentsan egindako lan hori ikusi besterik ez dago. Zabaldu da Cruz, barrura jokatu. Barrorekin nahikoa lan dauka Lambersek. Salbo. Egala Dani Perez utzi. Eta Perez Delteko GBC diesela ez dagi daukan, baina partiduak horrela hartzen ditu. Sekula ez da alde ingo, edo ez du alde egin behar, jokatzeko filosofia ezberdina delako. Eta berriz ere, pixkanaka Nebels agertzen hasi da. Bai, jokalari berezia, lehen aipate dugu Jalen Brown, baino beste aldean Nebelsek ere puntu asko ditu eskumuturretan eta momentu askotan bilatzen ditu barnekaldiak eta saskirak eta azkarrak. Cruzen sarrera, hor ondo ikutu du baloia, legez gainera Sekulicek. Nebels, atzera, Salbo, falta argia Rainerrek, bera onartu du. Eta hor bai, defentsa kokatu gabe ez daukanean Retaro Bilbao Basketek. Ezin ditu Delteko Gipuzkoa Basketeko jokalariak geratu. Edo gelditu. Hemen dago beste aurpegi berria. Eta Perez, zer esan emango duena Ben Lammers. Houstongo mutila. Urrezko Lebligan aritzeko. Bakatu Larsen. Urrezko ligan aritzeko daukan gorputza proposa da, Bai, oso jokalari indartsua, kilo asko ditu eta horregatik aipatu da lehen, Rafa Puello eta Mumbruen artean egin duen taldea oso orekatua dela. Azkar eta adimenez jokatu du Taylor Brownek. Bai, Mumbruen zigilo ikusten ari gara, askotan ikusi dugu jokalari moduan, iritsi, transizioan, jokaldia bukatu, kanpokaldetikan, 2 pasetan lortu albaldima da jaurtiketa bat, eta badirudi Bilbao Basketek ere, helburu hori duela, gutxienez partidu honetan. Bigarren ere ez, Kino Salbo kepitan aske jaurtiketa egiterik izan duen arren, eta Brown pixkanaka partida menderatzen ari da, Nebel saiatu arren, ezin du momentuz ura gainitu, Larsenek ez, errebotea aldiz ondo paso du Cruzek. Eta momentu zerrepasu da, Bai, irtenbiderik ez du lortzen, ez du aurkitzen Delteko GBCek eta badirudi, saiatzen ari direla sistema landu, baina oso motelantxean ikusten dugu, mugimendu guztian, abantaila gutxi lortzen dute. Hasieran ematen zuen, abiada gehiagorekin nahi zela jokatu, orain arte Bilbao Basket oso ondo kokatuta ikusten dugu defensako lan hori. Eta Dani Perezek ezin, bere jokalariak edo bere taldekideak ondo antolatu. Lasai antzera Retaro Bilbao Basket, markagailuan nagusi. Errainer eta Dani Perez hasieratik bi antolatzaileak kantxan, atsedenik eduki gabe, dagoeneko 7. minutura bidean. 10 puntuko tartea, bilbotarrak erasoan berriz, Brown, zetorren bezala jaurti.
ze ondo kuadratzen dan jaurtiketan motzo hietan, oso ondo urten da, zeharkako blokeo hortatik, ondo jaso baloia, eta potentzidun jauzi horrekin oso ondo bukatu du. Barrok hori du guztuko, goian jaso eta txikizioa lortu. Dena den partziala handia jaso du, Gelteko Gipuzkoa Basketek, txaloak beraz, retabeteko jokalarientzat dira, zazpigarren minutuan, 10 puntuko tartea, bilbotarren alde, utxartea berriro. Hau denboraldi aurreko azkenek proba du, edo testa dauka Gelteko GBCek, eta naiz eta taldea osorik ez duen, gehiago man beharren dela esango dugu. Bai, ala ematen du, orain arte ezin lorturik ikusten dugu nahi duen abiadura, eta oso ondo defenditzen ari da aurretik Retabet Bilbao Basket, eta badirudi zailtasun asko dituela, kontrarazon jokatzeko, transizioan eta bantxanea lortzeko GBC. Ezberdinarekin jokatzen ikusiko ditugu hurrengo hilabetetan bi talde hauek, Monbruk esan du azkartasuna, bizkortasunaren aldeko taldearen apostu egin nahi duela, eta hartara egin dituen fitxaketak. Eta Sergio Baldomilosek berriz, defentsa oinarri, sistema gehiago erabili ditu erasoan. Baina horretarako, nor bere burua bere lekuan izan behar dauka, eta momentuz buru hori alde batean baino ez dugu ikusten. Edo ikusi. Bai, Bilbao Basketo oso zuzen ari da jokatzen, filosofia horrekin, Munduren jokalari guztiak, transizioan, lehenengo pase azkarrak, badoiak biru pasetan izten dira, erasoan jokatzeko, eta han aukera baldin badago bukatu egiten dira, jokaldiak. Gero sartu beste kontu bat izaten da, baina baina artea asmatzen ari da. Sartu edo ez sartzen, aipatzen ari zinen hitz hori sartu ez, sartzeko atera dena kantxara, Alberto Gorbatxo. Bai, zerbait aurkitu behar du GBCek, 10 punturen aldea, eta ez hori bakarrik, sensazio oso txarrak banatzen ari da erasoko joko hortan, eta nik uste lortuko duela, irekitzea Bilbao Basketen defensa Alberto Gorbatxo. Defentsan ondo ari zen Delteko Gipuzkoa Basket, baina ere berean baloiaren mugimendu azkarra eta zehatza Retabet. 3 segundoko jabetza baino ez, 9 eta 19 markagailuan Salgado egiten da kantxara, hortxe da urrutiko jaurtik eta Batuliorizek errebotea Barrok. Bere lana ondo egin du hor, Perez. Orozek atzera Perezek saskira behiratu ere ez, nahiz eta bazukan hor aukera eta distantzia egokia. Gorbatxo, lehenengoan huts, 9 eta 19. Tomasek atzo ez zuen epeak ACB-ko lehiaketa horretan daukan marka hautsi, puntu bategatik, eta Gorbatxo berriz, garaiaren kontra galdu zen semifinaletan edo final aurrekoan atzo bertan. Hortxe da, Palmakoa borrokan, bain justu ere Larsenekin batera. Aukia mugitzen ari da, Monbru nahi du intensidadea mantendu albaldima da, eta horregatik aldaketak sarri egiten ditu, ea lortzen duen, fisiko aldetikan jokalari guztiak buru belarri sartuta izatea. Minez dator aukira Elon Brown. Perez eitzatere lehenengo atxedena da hau, Oroze kantxan da, eta behar bada Maiza, hortxe da bai, Mazka kantxan, baloiaren jabetzarekin. Min hartu da, erori hortan. Bai. Hortzuz, Ibarrakoa. Iaz, denboraldi bukaeran izan zuen partiu batzu jokatzeko aukera Endesa Ligan, eta ez zuen bere lana gaizki bete, eta orain bere aukeraren aurrean dagoela esan gaunuke. Ze lotxarik ez du, lotxagabea da, eta hori beharra gazte den puntutik Bai. Endesa Ligan aritzeko eta honenekin aritzekoen justu ere. Aurre denboraldi honetan partida bikaina jokatu ditu, eta espero ezagun, suerte izatea denboraldi honetan. Beraza ere kantxan da, haren bila zebilen, baina ezin pasea sartu, denbora aurrera doa, Barro ez da egokiena hor, nahi zuen egiten saiatu alizateko, eta defentsa ondo kokatuta zegoenez, jabetza berreskuratu du Retabetek. Bai, ausarta izan da, segundu bat gelditzen zen, horregatik jokatu nahi zuen, buruz buru, jokaldia agortzen zegoelako, eta horregatik baina hori ez da, bere ohiko jokoa. Salgado eta Maiza
Bi antolatzaile euskaldun aurrez aurre, momentu honetan. Zinitxak Salgadori ondo egin du momentu Larsenek, primeran eta lo harrapatu du Barro. Asistentzi doktorea, Javi Salgadorena, bi antolatzaile eskarmentu handikoak ditu. Bilbo Basketek aurtengo denboraldian eta nik uste dut etekin izugarria emango diotela, bi jokalari hauek. Hemen gure aurrean Braun ikusten ari naiz, kezkatuta, eskura edo eskumuturra behin eta berriz begira. Ez dakit behatz, atz bat den, eskubiko esku hortan. Momurere galetzen ari zaio da zemuz dagoen. Bien bitartean hor ari zen Larsen, nahi gabe etorri zaio aldaratze hori, Salgado. Larsen lagundu di aurrera egiten, Santutxoko atzera, Edu Martinezekin kontuz, hori ere egin dezake. Burgos Elias jokatzen ibili den Errioxarra da. 9:24, 3,marratik alde nabarmena dago, Hobeto jaurtitzen ari da Retabe Bilbao Basket, zehatz gainera eta posizioak ondo bere ganatuta gero. Bai, eta ez bakarrik erasoan, nahi asko gustatzen ari zait Retabe Bilbao Basketen defentsa, paseko marra guztiak itxita, aktibidade izugarria, taldeko laguntzak ikusten dira, baina eta berriz eta orain arte bikain ikusten ari gara, talde... Monoa jarri beharrean da delteko, ze partidua ies egiten ari zaio lehenengo laurden honetan pixkanaka, Eta gero alde hau murriztea zaila izango zaio. Ere gertaliteke? Bai, ikusten ari gara gaina, sendotasun izugarriarekin ari dela jokatzen, Bilbo Basket, eta gogortasuna erabiliz defensako lan hortan, ustekabean harrapatzen ditu, baina eta berriz, kontraeraso horietan 6 baloi dagoeneko galdu ditu eta oraindik lehenengo laurdenean gaude, delteko GBC. Silitzaren puntuak Aure Lituaniarra Matuloni zen bezalaxe. Oroz hiru Gipuzkoar momentu honetan deltekoren bostekoan. Denboraldi aurre honetan hainbat aldiz izan dira jokatzen eta gauzak zuzentzeko bali izan du, baina momentuz ez dirudi hori gertatuko denik partia honetan bederen. Euskal Kopako gizonezkoen finalean alegia Salgado denbora aurrera doanez, jaurtik eta eskatzen urrutitik Salgado, ara! Horretan espezialista eta momentu horretan bereziki den Javi Salgado, itxidu lehenengo laurdeneko lana ondo baino beto. Defentsarik ez, eta eskumuturra horretarako badu Javi Salgado, taldeko kapitaina. 9:29 horrela bukatu da lehenengo laurdena Retabe Bilbao Basketen alde. Rural Kutxaren funts jasangarriekin zure inbertsioetan txanponberaren bi aldeak aurkituko dituzu. Alde batetik errentagarritasuna eta bestetik jasangarritasuna. Inbertizazu mundu hobe batekin konprometituta dauden funtsetan. Rural Kutxako funts jasangarriak ongi funtzionatzen dute. Oreina, irailak 28 zine aretoetan. EITBren eskutik. Ikusi ditugu grafiti batzuk, el pueblo se muere de hambre eta olakoak. Propaganda hutsa da hori. Hemen jendia ez da, posesintzen. Delteko Gipuzkoa Basket ezinean eta Retabete Bilbao Basket bere aukerak ondo baliatu da, 29 puntu egin dizkio Endesa Ligako aurkariari. Ze aurten Delteko Endesa Ligan bai, baina Retabe Bilbao Basketek maila galdu duenez, urrezko Leb Ligan arituko da, eta gezurra dudi, baina Leb Ligako taldearen indarra eta erakustaldia lehenengo laurdenean erabatekoa izan da. Eta laurdena nola bukatu den ikusi besterik ez dago. Hirukoetan 6 egin ditu, 6 alegine Retabetek, 5 sartzeko. Retabetenaren zai gaude bainik. Hala da, ikusten ari gera, 9:29 bukatu da, lehenengo laurdena, Bilbo Basket nagusi, definizio bikaina, orain arte,
ikusten ari gera joko azkarra, nola aurkitzen dituen jokaldiak, abiadaz jokatzen ari da, eta ez hori bakarrik. Defentsan ere nagusitasun izugarria erakusten ari da, paseko marra guztiak itxita, eta baloiak behin eta berriz lapurtzen ari da. Zazpi galdu ditu. Lehenengo laurdenean badakit aurre denboraldian garela, baino aste bete bakarrik gelditzen da, aze delik azteko. Sinitxaren alegina helburua lortu gabe, erasoan, lehenengo erasoan bigarren laur honetan, eta hortxe da, baldake bazpada kantxara, atera du Sergio Valdolmillosek, esperientziaren bila, bai, baina, Maiza, lehenengoa, zan dugu denboraldi aurrenetan aukera, ematen ari zaiola Valdolmillos, eta iruko marratik bere lana betetzen ari da. Hor keinua ondo egin du eta Salgado ez zaionez hurbildu. Bai, laguntza joan da, Korbatxo defenditzea eta keinu hortan abantaila txiki bada lortu eta nahiko izan da, Maizarentzat. Rigo. Martínez. Beti ere ausarta. Baina ausartegia hor, erreboteko aukerarik etzokelako retabete. Delteko erasoan. Maiza. Sekulitzek bidea bestaletik jorratzeko agindu dion arren, eskubira egin du Ibarrakoak eta Salgadoren falta etorri da. Bai, blokeo zuzena, ari zen jokatzen, aldaketa bat izan da, eta hor beko zutoinean erdi salduta gelditu da Javi Salgado eta beak adimentzutz erabaki du, falta bat egitea jokaldia moztetu. Valdolmillosek berriro hasierako bostekoan taulazpen ipinitun bi gizona voltatu ditu da, zeutxa hor Bobrovekek, Sekulitzek aldiz errebotea lortu du, bi hauek irten direlako hasierako bostekoan. Bai. Mugimendu bikaina, baina pasakinda, buelta erdi hortan, harrigarria bada ere. Neurri batean etxean jokatzen da Retabe Bilbao Basket, aurkezpenean ikusi duguna esan beharrik ez dago. Txalo zaparra ondiarekin irten dira Mumbrurena kantxara. Landako Durangon dagolako Bilbotik gertu. Azkeneko jokaldiaren berriketa, ari dira Sergio Manuel eta Javi Salgado ez dago ados, baloia ikutu duela, garbi esanez. Eta teknika onda. Eta teknika Sinitxarena da. Bi lituaniar ditu bere esanetara Alex Mumbruk, eta biak alabiak ez dira ohiko lituaniarra, naiz eta garai hauetan lehengo lituaniar gutxi ikuste ditugu, hau da, hotzak ez dira, beroak bainzi. Sekulitzen lana lekua zabaltzeko Borobovi eta Gakoz ondo bukatu du jokaldia orain delteko GBZ-ko pivotak. Oan izan, posizio horretarako Faberani fitxatu duela, baina Faberani min hartuta dabil. Burjanatze ere oraindik ez da osatu, ea ligara iristen den. Rigo. Ea gigotu baloia, bi segunduren faltan, jabetza beraz, delteko GBZ-rentzat izango da. Hobekuntza egin du, GBZ-ek defentsako lan hortan, talde defentsan zerbait hobeto ikusten ari gera. Aurreatu egin du, aldi berean ere defensa Javi Salgadoren gainean, hasieratik ez eroso jokatzeko, antolakuntza hor. Josean, galdera bat, nik ez dut esan nahi kantxa txarra den Irlandakoa, baina bai txikia eta horrek zenbaterako enbarazu egiten dio, bereziki Endesaliegako talde bati, jokatzerako edo asterakoan jokatzen. Nik uste ez momentu honetan ez dagoela, garrantzi gehiagorik ikusten ari gera, nola jokatzen ari dan talde batek eta besteak, eta txikia izango da, armaiak nahiko gertu daudelako, baina neurriak ondo daude, eta badirudi asko hobeto hasi duela partida Bilbao. 8 eta hutseko partziala, oraingo, Salgado hor gelditu, nahi duen posiziotik jaurti, erreboterik ez dago, Korbatxo jaso du, Maizari berelakoan eman, Maizaren aginduan, eta korrikan hasi da Korbatxo. Agarri Sekulitz, ez dugu zintzilikatzen ikusiko normalean, beti ere puntuak ziurtatzera jotzen bai du serbiarrak. 10 eta hutseko partziala, pixkanak ari da markagaian hurbiltzen, delteko Gipuzko Basket. Orain gauzak aldatzen ari dira. Bai, asko hobeto, Banlake eta Maizarekin, hor ez du jokatzen alaitasun, erakutsi den alaitasunarekin lehenengo laurdenean, hala ere, lortu nahi zuen jaurtiketa, ondo punteatuta, baino asko hobeto ari da jokatzen GBZ hurbiltzen, baina oraindikan agintzen markagailuan eta argi eta garbi gainez Bilbao Basket. Edu Martinezek apurtu du bola txar hori Bilbotarrentzat. Sekulic.
Baizak mozketa egin arren, Rigo zeukan pres, Sekulic, eta falta Larsenek egin dio. Iritsi berri batentzat, taldekideak ezagutu gauza bada, baina jokatzeko minutu horiek lehenbailen egokitzea eta ulertzea beste kontu bada. Hala ere, Sekulicek urtea daramatza negozio honetan. Bai, badaki ez, nola jokatzen dan eta zer egin behar duen. Etorri berria, baina dagoeneko 7 puntu lortu ditu, eta ez hori bakarrik ez. Sistema gehiegi landu gabe edo jakin gabe beak lortzen ditu ez, bere mugimenduak eta argiketa. Bueno, Korbatxoren saskiratzea. Bikoa, bai. Albistea. Albistea, besteak beste, biko marratik jaurtitzen, askotan ez dugu ikusiko. Normalean 3ko marra bilatzen du, hortikan kanpo jokatzen du dago. Beak onartuta gainera. Rigo, erantzuna, baina kanpotik etorri da. 3ko saskiratzea, dagoneko retabelio basketek 7 lortu ditu. 9 alegin egin da, asko, Bigarren laurdenean gaudela kontuan hartuta. Baldake, kanpora zabaldu Korbatxo, nahi duen lekuan sartu da, eta hortik handantza egiteko prest da. Bai, Santiago nere berotu zan eta badirudi, Oendikan mantentzen duela pixkat ebeltasuna. 5 puntu jarraian Baleararrak, 24 eta 35, gehienez 10 puntura hurbildu da duela pare bat minutu delteko izan duen hasiera onarekin bigarren laurden honetan. Salgado ondo utzi, ondo bukatu du Ben Lamerse. Ze ondo aurkitzen duen ondoko marra Javi Salgadok, batzutan keinua egin ondoren, jaurtiketaren keinua gainditzen du defenditzailea ondoko marratikan eta hor asistentzia banatzeko oso trebezia da. Lamers nahiko aldan dauka, orain Bobro zaintzen, Salgado zorabiatuko aldu Maiza, bai, falta lortu, baina saskirak eta falta izan zaio. Gaizka dio, falta izan da, kontaktua egon badago eta normalean hauek denak zigortzen dituzte. Bai, hau izaten da, epailea gainaz hor atza xamarrean izaten dira eta urre ikusten dute zerbait izan dela, jaurtik eta hortan kontaktua lehendikan izan da, baina hor ere Javi Salgadoren esperientzia ikusi dugu behin eta berriz. Bueno, baina esperientzia antolaketan ondia ipini du kantxan Alex Mumbrú. Esrainer eta Salgado aldi berean direlako hor, Bai, eta biak alabiak aukera daukate, antolatzaile posizioan edo eskolta moduan jokatzeko, jaurtitzaileak kanpokaldetikan, eta badirudi mantendu nahi duela, Mumbruk albaldi badu abantaila hau, markara joan. Hor egia esan, esperientzia eta maila hondiko bi gizon dauzka, eta gero aldekoa gaztea. Beraz, posizio hori ondo kudeatuta eta beteta dauka Alex Mumbrú. Baldake, Zupita pentsatu Argentinarra, lehendabiziko 2 puntuak. Iaz eman zion deltekori, baina urteak hor daude. Zuzenean sartu da Reiner. Oso errez. Bobrov ez da iristeko gai izan, pasilloari ikusi dauztierrak. Erreztasuna izugarria, erakutsi du hor. Maizak atzera, Baldake 3ko marratik, barrura, 29 eta 41. Lehendabiziko lauak utxegin ditu deltekok, eta inoiz iritsi behar ziren 3koak. Eta pixkanak bigarren laurdenetan iristen ari dira, 3. zen hori. Schreiner. Keino egin du Kruzek, Salgado hori utzi, ez dago jarraipenik, Baldake irten, denbora jango dio jabetza honetan retabeti deltekoren defentsa horrek, Schreiner urrutitik, ez? Eta rebotea Salgoren eskuetara. Aurten egin behar du estanda, baina hor oso motel. Atzetik legez kendu dio baloia Kruzek. Oso zuzen defentsan, Amore ez dute ematen, baloi guztiaren bila joaten dira, Mumbruren gizonak eta hemen jokalari guztiak implikatuta ikusten ditugu. Bobrofek ez dio baloi hartzen utzi nahi Lamersi, eskubira egin behar izan du erasonetan erretabetek, Salgado bere etxetik, ez? Eta falta Bobrovi, bai, erasoan. Behar bada minutu edo momentu hobek izan ditzake aurtengo retabet honek, eta horrekin
badauka lana Alex Mumbruk. Zan ere, ideiak falta direnean. Ideia falta ere etorriko direlako. Bai, bizkortasun izugarrekin jokatu du lehenengo laurdena, ez? Bai, eta, bueno, gora berak izango direla denboraldian zehar hori denok dakigu, ez? Baino erakusten ari da mantentzen ere jakin behar dela eta eskarmentuaren bidez eta aldaketan bidez badirudi, lortzeko kapaz izango da. Ondo utzi baloia Sekulitxi Maizak, baina defentsa horretan bai Cruz eta bai Lamers bikain, bilak. Oso gogorra ari da defenditzen eta asko gustatzen ari zait, ez? Orain arte talde moduan, bai defentsan eta bai erasoan Retabet Bilbao Basket. ACBen sartu irtenaldia izandakoa dira bai Cruz eta Rigo. Nebels, sartu berria. Berez Braunekin alderatu ezkero, behar bada vertikalagoa da Nebels, buruz burukoetan esan nahi dut, eta gehiago jaurtitzeko joera dauka Braunek. Cruze daukan bezala xe? Bai. Nebels, salbo, hasia zaila zen hor. Hogeita hamabi eta berrogeita lau, 12 puntuko tartea markagailuan. Ohikoa zen, lehenengo laurdenaren bukaeran, datorren bezala Nebelsek. Braun berandu, esoa jasotzea gauza bada, baina zerterako atzean zaudenean. Bai, badirudi azkeneko aldaketa hoekin defensa zerbait biguntu bedela, ez? Bilbao Basketek zailtasun gehiago ditu, hain GBC-ren mugimenduak defenditzeko. Hala ere mantentzen du, ez? 10 punturen aldea eta erasoan nabaritzen zaizkio, ez? Oain modeltasun gehiago. Errebotea hobeto bizten ari dira orain Donostiarra. Bai, asko hobeto ari da defenditzen GBC. Kasu batzutan esango nukenik, Maldonbilosen eskaintza zera dela, jaurtizazue kanpotik, baina barrutik ez. Ate itxita, dauka Retabete bigarren laurden honetan. Eta esan dugu arestian, aldea handia zegoela lehenengo laurdenaren bukaeran, baina Deltekoren lanerako jarrera horrek, dieselantzera jokatzea ekartzen dio, eta partidotan beti sartuta egongo da, teoria. Eta ez dago orain lehen bezain urruti markagailuan. Ez orain sartuta dago, ez? Partidan laurden hontan badirudi, ez? Bere iparra aurkitu duela GBCek eta bain asko sensazio hobeagoak banatzen ditu. Maizarekin, gaizkarekin hobeto, alde hortatik. Bai. Dani Perezek ez du taldea zuzentzerik izan lehenengo laurdenean. Eta ez hori bakarrik, asko hobeto defenditu du, ez? Aurretik Maizak erakutsi du, ez? Hanka ona dituela eta Javi Salgadori asko zaildu dio bere lana. Mumbruzuti, Valdeolmillos berriz eserita. Hor ere norberaren nortasunaren adibidea da, ez? Salgado, Schreiner, blokeoan Lambersek, jarraipena egiten saiatu da, kostazaio baloi hori errapatzea eta Barro orain ondo itxita zeukan pasea. Gizonek ere badauka sekulako aukera, 3 urterako fitxatu baitu Deltekok, beraz aurrera begira egindako fitxaketa da espairik gabe. Fiziko zoragarria da jokalarian. Bizkarratzera, hor, Nebelsen ibilidaz, Lambersen jasoko zuelako baloi hori, Barro lozegolako beste. Sekulic. Ondo Sekulic, kontrarazoan. Freskotasuna erakusten ari da. Lambersekin borrokan, atzera, ez du oso garbi ikusi aukera hori, berriz ere hasieratik, hasi behar du jokaldia Dani Perezek Sekulic entzatzen pasea, baina Lambersen besoluzioik urutzi, Nebels gurutzatu da. Ea azkenin nola bukatzen den, salbo barruan. 38 eta 44 eta partidua berriz ere hasiko teben. Hala ematen du, Bai, hala ematen du. Ez normala, ez lehenengo laurdena. GBCen joko aldetik eta badirudi oain lortu duela, ez? Nahi zuen jokoa eta abiadura eta harrigarria bada ere Sekulic oso ondo ikusten ari gara. Azkarra da Lamers. Ben Lamersek blokea eginda jarraipen azkarra egin du eta Salgado pasez zehatza eman dio. 29 eta 17ko partziala da, bigarren laurden honetan Donostiarren alde. Hartara daukagu markagailua. 8 puntuko aldea besterik ez. Lehen zatiaren bukerera izten ari garen honetan. Landakon, Durangon gaude, Barrok, base azkarra eman aizion Salbori. Zergatik eskatzen ari zitzaion Salbo. Kataluniarra, Salgado,
Brown, atzera Salgadori berriz. Nolabait esaterren hiru jaurtitzaile peto ditu momentu honetan Mumbrú kantxan, Lammers. Jokalari rukia da, langile hori bai. Gaitasuna ditu Sekulitzen aurka, Bai. Orain arte 2 puntu bakarrik lortu ditu eta defensako lan hortan ere asko sufritzen ari da. Nebels. Sekulitzen bila, behin eta berriz bi antolatzaileak derteko GBC. Maiza ez denean, Perez. Jaurtiketa egingo du Nebelsek. Hor ardura eman dio Dani Perezek. Badoa barrura Kaliforniarra. Lammers zaizegoela konturatu alda. Ez non bait. Ez daki bendikan etorri zailen txapelori, Bikaina. Eta aresten aipatu dut, jokalari vertikalagoa dela, Brownekin alderatu ezkero, hortxe adibidea, barrura sartzen saiatu da, baina pibota zain dagoenean eta hain ondo kontrolatzen duenean mugimendua, horrelakoa gerta litezke. Bukaera beraz, lehenengo zati honetan daukagu markagailu hori da, Deltego Gipuzkoa Basketek 38, Reta Bilbao Basketek berriz, 8 puntu gehiago dauzka, bere alde, 46. Iragarki tartetxo bat eta berehala gaituzu berriro Landakotik. Euskal Herrian galtzen ari den lanbide bat berreskuratzen. Hau interesgarri da. Hau sokoa gara, txitxarro kaleko gara geure. Aquí janakutan zaitan da etxuleta. Etorri hona. Señora, me lo quitan de las manos. Hau Xabi, aurre iritsietatik arago. Buena, paisa baina eskonduta nago. Gaur gauean, ETV baten. Rural Kutxaren funtsia sangarriekin, zure inbertsioetan txanponberaren bi aldeak aurkituko dituzu. Alde batetik errentagarritasuna. Eta bestetik jasangarritasuna. Inbertizazu mundu hobe batekin konprometituta dauden funtsetan. Rural Kutxako funtsia jasangarriak ongi funtzionatzen dute. Gure kaxan zerrenda pasatzeragoa. Zanjon, aste hontako gonbidatuak? Astelenean Loli Astoreka aktorea. Aste artean Hondarribia Arraun Elkartea, alegia Kontxako gizonezkoen bandera irabazi duten mutilak. Aste azkenean berriz Asi Muniain surflaria. Eta ostegunean Oreina filmeko talde. 9:00 hasita ETV baten. Oreina, irailak 28 zine aretoetan. EITB-ren eskutik. Guztia eduki nahi. Eta gutxiago ordaindu nahi dutenentzat. Euskaltelek aurkezten du onenetan onena. Erdi prezioaren erdi prezioan. 200 mega, 25 giga. Premium telebista eta finkua deiekin. Zatoz Euskaltelera hilean 19,9 euro bakarrik ordainduta. Zarena zarela, osoa bat dako bakoitzarentzat. Informaziorik osoena gaur egunen. Nazio Batuek ikerketa independentea eskatu dute. Gaurkotasun guztia, datu guztiak. Eta galerna dago iragarrita, abisu horian gaude. 3 kotxe izan dituzte kalterik handienak. Sinesgarritasuna, hurbiltasuna. ETBko albiste zerbitzuak. All we ever hear from you is blah blah. All we ever do is go yeah yeah yeah. And we don't even care about. Hemen Landakaon Durangon, hau ez da eskaintzen ari gatzaizkizuen denboraldi aurreko prestaketa bat, torneo ofiziala baizik. Hori argi eta garbi utzi zuen txapelketaren aurkezpenean Euskal
federazioko presidentea Monje jauna. Zer iritzi duzuzu, Jose? Ba, noski bai, garrantzia eman bertzaiolako, partida honi. Eta ez hori bakarrik, denboraldian atarian gaudelako, sensazioak ere oso garrantzizkoak direlako, garrantzia dauka partida honek finala delako, Euskal Koparena, eta nik uste dut sensazioarekin bukatzeko ere beharrezkoa dela, bai Retabet Bilbo Basketentzat eta bai GBZ-entzat, Delteko GBZ-ek badaki zer daukan urrengo astean eta gaurko partida aurrera ateratzea bai batuentzat eta besteentzat garrantzia handiko da. Dena den, lehiaketa hauek errotuta daude dagoeneko eta horietako bat esate baterako Endesa Ligako Superkopa da. Asteburuan jokatu dute hori Galizian, Obradoirok hartu du bere etxean lehiaketa, eta deno jakingo duzu atzo zer gertatu zen finalean. Finalera iritsi ziren berriro ere, iazko denboraldi bukaeran ligan gertatu zen antzera, Real Madrid eta Kirolbet Baskonia. Eta garaipena berriro Lasoren taldearentzat. Laburpena! ACB-ko denboraldi ofiziala Santiago hasi zen Superkoparekin. Lehen finalerdian Kopako txapelduna, Barcelona eta Ligako txapeldun ordea, Baskonia, aurrez aurre. Lehen laurden lehiatu eta ikusgarria jokatu zuten bi taldeek. Bigarrenean, Baskoniak atzean estutu eta egan egin zuen markagailuan. Alderik handiena 20 puntukoa atsedenaldiaren ostean iritsi zen. Arabarrek garaipen erraza eramango zutela zirudien, baina orduantxe Bartzelonaren unea iritsi zen. Pixkanaka aldea murrizteari ekin zioten eta azken jaurtiketa bat ere izan zuten lehia luzapenera bidaltzeko. Baina Kail Kuritzek ez zuen asmatu eta Baskonia Superkopako finalera sailkatu zen 7 urte geroago. Aurkaria Obradoiro anfitrioiaren eta Real Madrid ligako txapeldunaren artetik aterako zen. Madrildarrak beti izan ziren aurretik, baina partida atsedenalditik bueltan hautsi zuten, 28 eta 8ko partzialarekin. Sergi Llull izan zen partidako jokalaririk onena. Horren bestez, Baskonia eta Real Madrid lehenengoz aurrez aurre Superkopako final batean. Larun bata hasteko, 3ko jaurtiketen txapelketa. Matt Thomas izan genuen garaile, Oscar Herrero parte hartzaile, herrikoiaren aurka finalean jokatuta. Gero Superkopako final handia. Lehia benetan bizia, Baskonia titulu baten bila 8 urte geroago, eta ondo ekin zioten lehiari arabarrek. Madrildarren auspoaldiei ondo eutxiz eta erasoan ondo jokatuz jokalari askoren parte hartzearekin. Diop eta Poirierren grinak 8 puntuko aldea eman zion Baskoniari lehen zatian. Atsedenean eta 3. laurdenaren amaieran aurretik genituen arabarrak. Baina Prepelic agertu zen, ordura arte ia ezer jokatu ez zuen jokalariak, 13 puntu sartu zituen 3. eta 4. laurdenen artean. Madrilek alde hartu zuen azken minutuetan eta arabarrak kamutxaritu ziren erasoan. Azkenean, 80 eta 77ko garaipena Madrildarrentzat. Sergi Llull, lehiaketako MVP-a eta 5. Superkopa garaikurra Real Madrilentzat. Santiagotik Durangora, hemen zuzenean gaituzue Landako kiroldegian, 28 eta 56, Endesa Ligako kontuak utzi eta gatozen Euskal Kopa honek lehenengo zatien eman duena aipatzera, taldeak aulkietan edo hobeto esan da aldagelan daude, bai Valdeolmillos baita Munbruren gizonak, eta lehenengo laurden honetan, 2 laurden oso ezberdin ikusi ditugu. Lehenengo laurdenean Retabet alai eta zehatza, eraginkorra, taldiz, 2. laurdenean, Gipuzkoa Basketen ezaugarriak gehiago ezagutu ditugu. Bai, ala izan da, ikusita ze gertatu da lehenengo laurdenean, 29 sartu dizkio Bilbo Basketek GBZ-eri, eta datu hori buelta egin dio 2. laurdenean GBZ-ek Bilbo Basketi. Orekatu egin da asko estadistika, lehenengo laurdenean nabarmen Bilbo Basketen alde, eta orain azpimartzeko agian daturen bat, galdutako baloi horietan 4 baloi gehiago eman dizkio GBZ-ek Bilbo Basketen defensari esker oso ondo jokatu dulako, arlo hortan, baloiak lapurtuz, kontrarasoan, transizioan ondo bukatuz, baina sendotasun gehiago erakutsi du GBZ-ek 2. laurdenean defensako lan hortan, Maizaren defensa bikaina, zoragarria esango duke, eta ikusi ditugu, zigilu batzuk, nolakoak izango diran jokoak agian denboraldi hontan. Alde batean,
sistema bidez gehiago jokatzeko badirudi, Sekulic bilatuz, blokeo zuzena eta jarraipena asko jokatuz, badirudi bea izango dela liderra hor barrukaldean. Baina Baldolmiosek ala eskatzen dulako, bere asmoa hori da. Hori da, eta beste aldean, Munbruk argi eta garbi ikusten du, bi antolatzaile eskarmentu handiko dituela, abiadaz eta auzoan ere jokatzeko aproposak, jaurtitzaileak, oso talde azkarra zitala momentu batzuetan, jaurtitzailea, jokaldiak azkar bukatzeko gogoarekin eta adierazten du estadistikak. 13 jaurtiketa egin ditu, 3 marratikan eta 8 sartu. Zaitaia, zorragarria. Baina horietako 6-7 bat azke, beraien meritua alde batetik eta akatsa nabarmenak ikusi ditugu delteko GBCen defentsa arloan. Hori izan nahi eta azpimarratu nahi ez, egia esan, aipatu duzu, bai Salgado eta bai Rainerrek eman dezaketen lana, eta momentu zail bat izan du Retabete, bigarren laurdenaren hasieran hori ikusia da, Munbruk bia jarri ditu aldi berean kantxan, eta ez dutek ezer askori konpondu. Honekin zesan nahi dut, lehen laurdeneko alaitasun hori, eraginkortasun hori, gorabera askorekin jokatzeko ahalmena ematen diola Retabete Bilbao Basketi, eta hartara Salgado eta Reinerrek egin behar dutena sosegu ekarri da momentu horietan. Ez du egin handi batean lortu, deltekok ere badakilako jokatzen. Noski bai, hala ere esan behar dugu, Nei gustatzen ari zait aurtengo Retabete Bilbao Basket ikusita ze proposamenak dituen, bai aulkian eta bai kantxan, Taldea oso orekatua, gustatzen ari zait nola zuzentzen duen taldea eta partida Alex Munbru, eta beste aldean ikusten ari gera, oraindikan gauza asko daudela, ikusteko eta oraindikan perfekzionatzeko, denboraldia aurrera joan ala ikusiko ditugu, baina proposamenak argi eta garbi, baloratzeko aukera daukagu. Eta lehenengo zatiak erakutsi digun erakusleio honetan, bakarkako joklarien iruditara etorrita, baten bate gustoko edo zaporenarekin utzi altzaitu? Ikusi dut Sekulic uste baino hobeto. Ez baina, Sekulic ezagutzen dugu. Etorri berria. Rukia dien horietako batean. Nebels jokalari zuzena eta zitala ikusten dut. Eta badirudi gauza asko egiteko kapaz dela. Defentsan ere, makurtzen den horietakoa ikusten dugu eta ACB Ligan beharrezkoa izaten da hori. Gero maiza ezaguna da, baina hainbeste minutu ez dugu ikusi, jokatzen eta oso zuzen ari da jokatzen. Eta, hor Bobrov nire ikuspuntutikan badirudi kapaz izango dela gauz batzuk egiteko rotazioak eta... Baina bere lana behar bada ikusten ez den lan hori egitea da. Bai, taldeko lan hori, bai defentsan, laguntzak, erreboteko lan hori, oaindikan esan duzun moduan, oaindikan jokalari batzuk agertu beharko dute, lesionatuta daudelako, bai Faberani, Burjanatze, eta Gutierrez. Eta Barro? Barro fisiko aldetikan zoragarria, ikusten ari gera, saskien inguruan eta saskien gainetik jokatzeko doa izugarria dituela, eta hobekuntza egiteko aukera guztia ditu. Datorren astetik aurrera erakusten hasi beharko du maila honetan jokatzeko gai den, hau da Endesa Ligan iaz bezala delteko GBC, Fuenlabrada hartuko baitu etxean lehenengo partidan, eta gainera hasiera hortan 3 partida jokatu behar izateaz egun batzuren buruan, lehenengo 3 jardunaldiak oso gertu daudelako ikusien behar. Retabete Bilbao Basketen gainean, taldea goiti bera, Javi Salgado kenduta, aldatu eta antolatu behar izan dute Munbruk eta Rafa Puello. Brown goraipatu dugu lehenengo zatian, baina iritsi berrietan, esperientzia dutenen maila hor dago esate baterako bai Rigo zertzelada batzuekin, Edu Martinezen lana bikaina da betidanik, gauzak ondo irten edo gaizki irten, baina kanpotik etorri diren berrientzat, alegia hauek ere rukia direnentzako, esate baterako Lammers baten inguruan ze esan behar. Lammers doaiak dituela ikusten ari gera, gaur zaitasunak ikusten zaizkio, Sekulitzen kontra, Barroren kontra,
fisiko aldetikan gutxiago delako, ez, bestea baino. Hala ere, trebezia duela, unibertsitate on batetik dator, Georgiatik, eta nik uste dut kalitate izugarria daukala jokalari honek, ez, aurre denboraldian partida oso ona jokatu ditu. Iban Cruz ere ezagutzen dugu eta partida oso ona jokatzen ari da, doa izugarria dituen jokalaria da. Reiner ezagutzen dugu aspalditikan, bai Andorran eta bai Burgosen, nik uste fitxaketa izugarria izan dela. Eta bi lituaniarrak nire ikuspuntutikan badirudi, ez, etekina emango diola talde honi. Nei asko gustatzen zait, oreka handiarekin Matuloniz. Bai, Matuloniz eta Sinika ere nik uste oso jokalari interesgarria dela, ez. Tome Urrigo eta Jalen Brown nik uste dut beharrezko jokalaria dela horrelako talde baten, ez. Oso trebea delako, puntuan lortzen ditulako, buruz-buruzko jokaldia bukatzeko doai izugarria ditulako, jaurtitzailea delako. Eta badirudi, ez, nahi duen taldea, ez, bete duela aurten Bilbon, bai Puellok eta bai Mumbrú. Elordui laguntzaile du aurten Alex Mumbrú, Euskal Labela babago aulkian, nolabait esaterren, eta zesanik ez kantxan. Ez dugu Jonaldekoa jokatzen ikusi, baina hirugarren antolatzaile du Mumbruk bere taldean, Salgado berriz kapitaina, Unai Mendikote barka, baita ere, eta gero retabeten, askoz gehiago jokatzeko moduan dira Xabi Oroz eta Xavier Beraza, kazesanik ez aurten gaizka maizak. Asier Azpeitiare aulkien esik dago, bai Azpeitia eta bai Beraza beste maila batean jokatzeko aukera ekin izango dira aurtengo denboraldian. Endesa Ligako talde bat, urrezko Leb Ligan ariko den beste baten aurka Euskal Kopako final honetan, iazko final bera, baina iaz bi taldeak goreneko mailan zeuden. Sekulic, iritsi berritan, dire referente bihurtzen da talde guztietan, denboraren barruan jaurtiketa hori, Bandakeren hiruko alegina zen, Alperrik, 38 eta 46koarekin jarraitzen du markagailuan Landakoko final honek. Landakoko markagailuak, Nebelsen falta, Braunen gainean. Honek ere aukera galanta dauka aurten, Endesa Ligan zigilua uzteko edo intxat zer emateko gaiden erakusteko. Lebligan ezaguna, Jeidan esate bateko denboraldia aparta gauzatu zen, Larsen. Ez dugu aipatu, baina honek kiloak ematen dizkio, ez, taldeari eta badirudi, ez, beharekin jokatu ezkio urrezko Lebligan min handia izugarria egin zezakela. Kopenhagekoa Danimarkako selekzioarekin leku hartuta dauka eta garbi dago zergatik. Falta Thomas Schreiner. Schreiner Austriako selekzioarekin jokatzen ari den bezala, baina urte gehiago daramatza hori egiten austriarrak. Dani Perez, kanpora irten da Bandake, pase hori jasotzera, Sekulitzen lana baliatu, errez jaurtitzeko aukera izan du Dani Perezek, Nebelseko espada eskua luzatu, eta Lamersek azkenik Schreiner utzi dio baloia. Ia beteta dago Landako kirolegia, zale gehienak, Reta Bilbaosketen alde, faltarria Lake. Matulonisek saskirak eta eskuetan zeukan da. Banlakek oso zuzen jokatu du bigarren laurdena, ez? Gipuzkoa Basketek asko eskertu du, bere lana 5 puntu lortu ditu eta ez hori bakarrik, ez? Eskarmentua eta defentsako lan hortan ere asko nabaritu da, ez? Bigarren laurden hortan. Baldeon Milosek ideia bat garbi izango du. Alegia ez du bizkortasunarekin jokatu nahi, lehenengo laurdenan gertatu dena ikusi besterik ez dago. Eta pixkanak ari da partidua moteltzen. Bai, hori lortu du. Pentsat, hor inguruan ibilidadi markagailuan bere taldea. 10 puntuko tartea orain. Arazoak Dani Perezek. Baloi hori tajuz aurrera eraman alizateko. Sekulic. Zenba baloi ikutzen ari den. Iritsi berria izanik, hori bai dela kuriosoa. Eta ze hona den. Naiz eta hor bukatu ez duen. Lau moduan jokatzeko jokalaria proposa da.
behar bada falta duen gauzetako bada, lau moduan jokatu alizateko, nahiz eta hemen 5 moduan jokatu beharko duen, irikitzea da eta jaurtiketa den. Bai, eskarmentu handiko jokalaria da, ez bere ibilbideak hori adierazten du argi eta garbi, ez handietan ikusteko aukera izan dugu. Larsen. Lammers eta Larsenekin haze burua uste duan. Nevels. Anaia edo pizkiak ematen dute Nevelsek eta Brownek. Bobrov. Geluzatu du besoa Dani Perezek. Bai, hemen ikusten ari gera, adibide bat ze sistemak nahi dituen landu, antolatzailea hor, behatzi 10 metro inguru hortan, beste 4 jokalariak ondoko marra inguru hortan mosketak eginez, argiketa izugarria antolatzaileentzat, eta gero espazio handiak sortzen dira, buruzko jokaldi bukatzeko. Baina gero utxune hauek behin baina gehiagotan gertatu dira, Espazio txiki bat utzi eta hortikan ari da aurkaria, hain justu ere bere lana burutzen. Kasu honetan retabet egiten ari den bezala, ze jokaldi hau 4-5 aldiz ikusi dugu orain arte. Bai, berandu iristen dira, hor laguntzak, atzetikan, eskua edo besoa sartu behar, eta askotan ikusten ari gara Bilbo Basket mugimendu hauek betetzen, 4 jokalari lerroan kokatuta jaurtiketa libreko marra inguru hortan, edo bestela 4 jokalari ondoko marra inguru hortan, espazioak haunditzen dira, eta hor buruzko jokaldi horietan oso zuzen defenditu behar da, eta GBZ hori ez du lortzen, momentu ikusita ze gertatzen ari da 3. laurdenetan. Sekulic aurkira eta Kino Salbo itzuli du kantxara Valdeolmillosek. 13 puntuko aldea. Nevels. Simitxa irten zaio. Baloia ustera joan da Dani Perez eta naiz eta Bobrovek lagundu duen puntuak Kataluniararentzat dira. Larsen. Zaila da, daukan gorpuzkera horrekin gelditzea. Salbo luzeoa izanik, desorekatuta zegoen erabator. Tortxe dugu irudi hori, Valdeolmillos zutik oso gutxitan ikusi dugu orain arte, eserita, hausnarketa bere moduan egin ohi du Granadakoak. Totaldea ondo ginarren ez du bukatzerik izan Cruzek. Dani Perez, eman dio ezkerreko bidea Esrainerrek, baina Kataluniarrak ez dio ez gomidaten horri baietzik eman. Eta Erosinitxaren falta torri da. Inguratuta zeukan, ez dio utzi hor nahi bezala mugimendu egiten, besoak erabili ditu eta falta nahiko garbia. Motz utzi du Banlakek jaurtiketa hori, Larsenek, Browni. Azoko aldu rebotea, falta, azkenik, Sinitxarena. Bakarka gehiagi jokatu nahi izan du hemen Brownek. Nik uste Brownen falta izan. Bai, falta Brownena da, bai. Bea munduaren aurka junda, ez? 3 jokalarien kontra eta gero errebotean enbila. Ezintasunaren, ez? Falta izan da. Banlake, kanpora. Dani Perez ekeino egin arren, ez du jaurtitzeko inmintziorik egin. Nevelsenak ez, Schreiner. Partidu asko moteldu da lehenengo zatiarekin alderatuta. Hain justu ere delteko hori gehiago atsegin jokiolako hori. Schreinerrek bote batean, botea bestaldera, bakarrik ikusi du bere burua, eta esan du, hau da nire aukera. Blokeo zuzen hortan, atzetikan pasada, laugarren gizon moduan, defenditzailea, 3 metro izan ditu, ez? Saskiari begiratzeko. Eta ez da ez itxua, ez da errena Schreiner. Nevels, gehiagi behartu jokaldia. Besoekin ikutu bai Bobrovek, eta gero Larsenen eskuetatik pasada baloi hori, edo Brownen eskuetatik. Hartara jabetzarekin jarraituko du delteko GBZ, 14 segundo berriro. Valentziarekin galdu zuen, edo galdu du orain arte denboraldi aurrean Retabe Bilbo Basketek.
larri final honetara iristeko Araberri gainditzeko, eta Deltekok berriz, partiu batzuk irabazi beste batzuk galdu. Bobrok, hortikan jaurtitzen ikustea zer diozu? Bueno, pozgarria ez, aukera baldin baditugu, erakusten ari da, ez, eskumuturra fina daukala, eta bakarrik ikusten badugu bere burua jokaldia bukatzeko ere bai. Agian hor, harin xamarra gelditzen da, Larsenen aurka jokatzeko. Beheko zutonean zaitasun gehiago ditu, bai. Baina Larsenen gorpuzkeraren aurrean, bi gauza egin baritu defendatzaileak. Pausua lehenago eman, ze gorpuzkeraz behintzat, salduta daude. ACB ligan, Larsen baino gogorragoak aurkituko ditu. Hori da. Hor badago zer zuzendu, Bai. Brown, denbora aurrera doanez, ardura hartuko aldu. Ez, Sinitxa. Erreboterik gabe utzi ditu taldekideak. Keinoa Salbok egin bai, faltarik ez dago, Erne ibili da Banlake eta Rainerren falta. Detaileak badaude, gauza gondo egitearen detaileak, baina gauzatu egin behar da. Oaindikan boro biltzeko gauza asko ikusten ari gara, ez, bai talde batean eta bestean normala denez, ez, oaindikan horrelako parteatan, ez, ikusten dira zailtasunak, gabeziak, gauzonak, zuzenak, gaurko partidan nik uste biak ala biak ari dela jokatzen, ez, aldun guztiarekin, eta nahi dutela aurrera atera partida hau, horregatik, ez, partida hauek garrantzia daukatu. Barro lurrera, babaia berreskuratu du Dani Perez denboraren barrua, bai, balio diruk horrek, 50 eta 48, 8 puntura, azken asperenean hortxe, Kataluniarraren hirukoa. Eta bide batez, ez dakite Zamoran, orain dela 3 egun gertatu zena zote den errepikatuko, ze Fuenlabradaren aurka partidu guztian galtzen joan, eta bukaeran Korbatxoren hirukoekin, irauli egin zuen markagailua orain dela 3 egun, Delteko GBC, Fuenlabradaren aurka. Gehiago horbiltzeko parada, erasoan ari delako Delteko GBC. Salbo, zabaldu da Banlake, ondo salgado. Dani Perez ibaloia kenduta hor. Esku azkarrak dituela, erakutsi du, hemen, Javi Salgado. Eta espezialista ditugu Valdeolmillosek. Korbantxo kantxan ipini eta Edu Martinez gainean ipini. Korbatxo biko jaurtiketa bat egin eta bereganatu helburua lehenengo zatian, hor berez, zegoen bezala bukatuko zuelakoan, ez da horrela gertatu. Bai, Kino Saboren falta da. Falta Salvo. Berealan hartu da Mikel Salboke falta hori. Eta berriro aldaketa, Sekulitxe itzuli alda. Ez, momentuz Barro eta Borobekin taulazpian, jarraituko du Valdeolmillosek. Eta gaur jokalariek aitzaki edo behintzat haserre egoteko aitzaki gutxi, denentzoko dago tartea eta minutuak, Errotazioak gustatzen ari zaizkit, ez? Bi entrenatzaile hartu duten erabakia da. Bai, alde batean eta bestean, minutuak asko banatuta, rolak ere bai, puntuak ere ikusten ari gera, ez? Jokalari guztien artean sartzen ari direla, eta badirudi, ez? Fisiko atletikan nahi dutela bi entrenatzaile hauek mantendu, ez? Albaldin bada partidaren tentsioa. 50 eta 60, 8 puntura bildu dira Gipuzkoarra, baina berriro aldea hunditu du talde bilbotarrak. Barroren falta, Lamersen gainean. Falta 6, Sebastián Mohamed Barro. Ezin pasaik zerkako bloke hortan. Lamers baina lehenago hortikan pasa darridu. Zer da, Baleararra.
12 puntuko tartea. Maiza itzuli da kantxara. Korbatxo. Korbatxoren bila, Bai, baina ondo defendituta, Herrigorekin. Maiza berak bukatu behar zuen jokalde hori, etzegolako beste irten biderik. Eta nire galdera da, sistema batekin jokatzeri igual dago edo irten bideak ere izan behar dira, planak alegia. Bai, batzutan moteltasun horrek ekartzen duen ondorio izaten da, Geho bi hiru pase egin ondoren bukatu berozu jokaldia eta oso garbi espaldin badago, zaitasun izugarria. Hor norrezean gelditu da Salgado. Ondo defensa. Sartu denerako hiru gizonek inguratu dute eta hortik paserik ez zeukan. Bai, nahi zuen hor asistentzien bat banatu, erakarrita hiru jokalari, baina oso ondo defenditu GBC. Bi talde zituen ezain kanpoan, Bai. Baina ikusin behar. Salgadoren asmoa Lamersekin jokatzea zen hor. Mikel Salbo, ez. Rio ikusi du bai, Cruz, pasea luzegia zen. Berandu xamarra indagoa. Beste ere mura joanik. Falta berea launartu Rigok. Tomeu Rigok. Nahi zuzen bere herrikideari indio falta. Biak balerra direlako, bai Korbatxo baita Rio ere. Albistea. Biak gutxe egin da, 5 punturekin jarraituko du Alberto Korbatxo. Salgado. Pasea Cruzentza da. Salgado bila etorri. Lamers ondo gatuta zegoen arren, kanpora zabaldu du eta Edu Martinezen erantzuna. Hace asistentzia berriz ere, nola aurkitu duen, Baina defentsa itxida. Jarraipen horren zai zegoen defentsa eta Martinez berriz, kanpoan zai. Salgadoren pasea jaso eta jokaldia behar den bezala bukatzeko. 15 puntuko aldea. Maiza. Ez. Karabaki horiek hartu ala ez, pentsatu beharko ditu bitan Eibarrakoak. Ze orain Salgado nagusitzen ari zaio pixkanaka. Bigarren laurdenen ez bezala. Partidaren denbora kontrolpean dauka Javi Salgado eta nahi bezala eramaten ari da, ez laurdena. Bukatzear da bigarren laurden hau. Berriz ere kanpoan da Edu Martinez. Bitik bi jarraian. Eta partidua erdibideratuta utzi espalin badu. Ia esango nukenik. Maizarenak ez. Txaloak Salgadok egin duen zuzenketa edo antolaketa honentzat, eta baita Edu Martinezek irtenbidea nola aurkitu eta nola gauzatu duen ikusi eta gero. 2 jarraian, 2 asistentzia eman da Javi Salgado. Markarailuan, 50 eta 58 ari da nagusitzen. Ordenen bukaera, Retabel Bilbao Basket. Ikusi ditugu grafiti batzuk, el pueblo se muere de hambre eta olakoak. Propaganda hutsa da hori. Hemen jendia ez da, oso zintzen. Guztia eduki nahi. Eta gutxiago ordaindu nahi dutenentzat, Euskaltelek aurkezten du onenetan onena. erdi prezioaren erdi prezioan. 200 mega, 25 giga. Premium telebista eta finkua deiekin. Zatoz Euskaltelera hilean 19,9 euro bakarrik ordainduta. Zarena zarela, osoa bat dako bakoitzarentzat. Oreina, irailak 28 zine aretoetan.
EITB-ren eskutik. Rural Kutxaren funts jasangarriekin, zure inbertsioetan txanponberaren bi aldeak aurkituko dituzu. Alde batetik errentagarritasuna. Eta bestetik jasangarritasuna. Inbertizazu mundu hobe batekin konprometituta dauten funtsetan. Rural Kutxako funts jasangarriak ongi funtzionatzen dute. Bihar gure kaixan izango da Loli Astoreka aktorea. Goen kalen ikusi izan dugu urte luzez eta segituan zineman ikusiko dugu Agur Etxebeste filmean. Javi Salgadok 6 asistentzia banatu ditu eta Edanezek 4-3 sartu ditu utzik egin gabe. Azkeneko bi jokaldetan gertatu dena ikusi duguna ostean, partidua ondo baino beto, finala ondo baino beto bideratuta dute Mumbrurene. Salgado nahi bezala ari dedalako orainet bere taldea antolatzen, eta delteko usteet berandu xamar hori dela aleginetan orain. Bai, datua azpimarratzeko, iruko marratika mantetzen dudako, porcentaia zoragarria. Ara, bizka. Hogeitik amabi sartu ditu, eta 60 eunen sartuta ditu. Olako partida baten lotxaga bizatea Gaztezaren puntutik gauza bada, baina gero lehiaketa egizterakoan hori ikusi nahi dugu. Eta egia esan, Reta Bilbao Basketen lotxaga beki hori ordaintzen ari da gogotik delteko GBC, final hontan. Bai, baina nik uste jokamoldea dela, estiloa. Bilbao Basketena. Aurtengo estiloa nik uste hau izango dela, kanpoko jokoa, marratikan, azkar, transizioan, ustegabean harrapatzea. Albaldin bada, aurkaria eta bain eta berriz, ari da zigortzen. Salgadok nahi bezala jokatzen jarraitzen du. Azkeneko minutoetan egiten ari dena, benetan txalotzeko da, Bai, berriz ere, lau jokaldari, jortiketa libreko lerro hortan, utzunen nabarmena, baloi hori, pase hori loratua, eta nahi bezala bukatzeko aukera izan du, Anderson. Perezek jaurtiketa azeukan hor, Salgadori baloia kendu orain, hor ez dauka aurrera egiterik, atzera banlakeri, iruko marratik argentinarrak ez, eta txikizioa berriz, txikizioa Bobrofek. Ukraineraren lehenengo saskiratzi ikusgarri izan dau. Erasoko errebotera joan eta txikizioa lortuta. 52 eta 63. Edu Martínez igutu Rigo. Lamersi. Kanpora ateratzeko agindu. Post, Herrio Xarra beroa oso. Hau sartu egin gartzen, Bai, jabetza gortzen eta urrutitik. Konfiantza hori. Bai, zuerri. Konfiantza da hori. Txaloak Edu Martínezi. Herrioxako ardoa bezain goxo. Azkeneko jokaldietan. Ondo, hor. Xabi Orozen saskiratzea. Lehendabiziko 2 puntua ditu azkoitiarrak. Brown. Salgadok denbora kontrolatzen, nahi bezala. Zeager irukore eman nahi dua. Batzartu lehenengo laurdinaren bukaeran. Goiti bera txikizia berriro, Bobrofek. Fiziko atletikan zoragarri dago, jokalaria. Xabi Orozek utzi dio baloia. Pase bikaina hor, asistentzia. Hemen duzu jokaldia berriz eta Ukrainarrak goiti bera. Bigarren txikizioa jarraian. Edu Martínez eta Bobrov. Alde batean eta bestean azkeneko saskiraketen protagonista. Dena den finala nahiko erabakita dagoela. Ematen du. Hala ematen du, hasieratik nik uste dut ustegabean harrapatu du, Baldemerio zen taldea, hor Mumbruk abiadura ipini du, kantxan gainean, eta aldea lortu ondoren, 20 puntu alde horrekin ari da jokatzen, iritsi da, berriz ere, atsein aldirako, baino ez du lortzen, gainditzea markara joan, eta GBC nik uste dut momentu enten, ez nuke esango amore emanda dagoenik, baino oso ondo bideratuta dauka Reta Bilbao Basketen partida. Errainer, Motz, Errainer berra errebotea jaso, hor utzi dio Cruzi, falta lurrera erori den arte,
Ez dute paiek adirazi baina lehenago zen falta hori. Nahi gabe egindako falta baina egon. Bai, estropoz egin du, ez hor. Eta Dani Perezek barkamen eskatzen du. Bai, zehanka zeukan alderantziz jarrita. Bai. Hartara lurrera hori da, Cruz. Ni galdera daukat, Bietako talde, zein taldek izan du diru gehien fitxatzeko. Erantzuna dakigu. Nik ere ez. Badirudi Reta Bilbao Basketek aurten diru gutxiago izan duela, baina taldea... Alderantzi izango nuke. Oso moldatu duela. Alderantzi izango nuke. Diru gehiagorekin egin du daukan taldea. Bai? Ez da gizba. Hori da presidentea, bitaldeko presidentea, federazioko presidentea ere, baita Durangoko alkatesa. Legealdi honetan utziko dio bere lanari, Irigoras emakumeak. Ez dute elkar ondo ulertu, Sekulitzek eta Perezek. Eta jakinminez ginen, ea Sekulitzek ze jarra izango ote duen, ze azkeneko urtetan egia esan, ez da garai bateko jokalari bera da, bera, izan. Azkeneko denboraldi honenak Fuenlabrada, baina orain dela 3-4 bat urte. Fuenlabrada playoffetan sartu zenean. Badirudi gogotsu etorri dela, ez? Beak ere ikusten duelako protagonista izateko taldea duela. Hori atsegin du, egia esan. Eta bea lehen ere izarra izandako jokalari bat jakin da, badirudi aurtengo denboraldia aprobetxatuko duela, ez? Bere zenbaki honenak emateko. Jalen Brown. Ondo utzi, Larseni, etekina, lortzekotan. Cada honeko aurpegi ikusita, zein ari den nagusitzen eta zein errex garbi dago. Bai, gehiago ari dira disfrutatzen, ez? Bilbao Basketeko jokalariak. Eta Larsenek izango duen garrantzia taula azpian, begi bistakoa da, Bai, alare aipatu berdago, ez? Oain Urrezko Lebligatik ACB-ra iotzeko aukera gehiago daude, eta badirudi hobekuntza egiten ari dela, ez? Bigarrengo liga. Urrezko Lebligan talde batzuk oso onak ari dira bilatzen, eta interesgarria jartzen ari dela, ez? Urrezko Lebliga zango dugu. Hoi puntuko aldea markagailuan. Denboraldi horrenetan, Donostiarra jasotzen ari diren markagailurik handiena da. Ze orain arte lehiatzeko gai izan dira. Partidu bakan batzuk bereganatu, esate daterako azkena Fuenlabradari, azken segundutan, eta Zaragozan ere bai. Dudarik gabe aurtengo denboraldian, iazko inkognita berarekin hasiko du Delteko Gipuzkoa Basketek. Endesa Ligako lana. Eta partiduen andanarekin ikusiko dugu noraino iristeko kapaz den. Larsen. Danierra gustora. Eta harrigarria bada ere, jokalari pisudunak lortu du kontrarazoan bukatzea, ez? Iban Cruzekin batera saskiratzaile nagusia du, Kevin Larsen, 14 puntu sartuta. Sekulitzek falta hartu duenean. Neurri handi baten izaera gehiago ikusten ari gara retabeten, Deltekon baino, Hasieratik. Bai. Partidan hasieran, nik uste konzentrazio gehiagorekin kantzaratu dela, eta hor uste gabean harrapatu du, ez, GBC. Eta geoztikan atzeti markagailuan, gantxua jarrita askoze gehiago nekatzen zera. Eta ikusten ari gera Bilbao Basket askoze hobeto, ez, sartuta partidan. Eta bere joko hoberena eskaintzen, gaurko... Ikasgaia behar du izan, Bai. Deltekorentzat, gaurko partida honen. Bueno, nik uste badakitela, ez, asko sufritu behar dutela urten ere ACB Ligan ikusita ze talde puska daude. Eta Mumbruenak berriz,
Herenegun Kosta Zitzailenarekin semifinaletan Araberri gainditzea, esango dute. Hau genuen, pero motivazio aldetikan asko hobeto ikusten ari gera, ez Bilbao Basket. Liga oraindik hasteko aste pare bat. Faltako ditu talde bilbotarrak. Brown. Azkeneko segunduan esan duen zintzilikatu nahi zintzilikatuko, ze ematen zuen baietz horren bila zegoela. Bai, hortxe, ez. Justu xamar iritsi da, baina aukera bat zeukan, bukatzeko. Ui, Neves. Ia hemen ez. Zertarako, 9 puntu segidan lortzeko parada daukabarik. 58 eta 82. Egia esan, bukaera asko luzatzen ari zaio delteko Gipuzkoa Basketi. Gauanikan, ez da minutu betan markagailua ez ote denuenikan gehiago ondituko, Hor galanta jasotzen ari da, ez? Hor Baldeol Milosek Niko lana badauka, eustarte honetan zerbait zuzentzeko, itasunez bukatzeko partida, baloiak galtzen berriz ere, hirugarren laurdenean arlo hori zuzenduta zeukan, baino azkeneko laurden honetan lau baloi galdu horiekin beti etekina lortu du Bilbao Basket. Aurtengo Euskal Kopako finalak badauka garaia, Retabe Bilbao Basket izango da, eta Sergio Baldolmillosek orain ahalegindu beharko du, azkeneko minutu betan hondamendia ez dadila hain handia izan, ez eta txikiagoa, duintasunez bukatu beharko du. Gauzak ondo egin da legia, sensazio honak izan daitezen. Bai, ia 5 minutu hauek, nik uste hori lortzeko, erabili behar dituela. Ez amore emateko, defentsa pixka bat gortzeko, ea lortzen duen hurbiltzea zerbait gehiago markagailuan, eta aldi berean esan dezuna, sensazio hon batzukin bukatzeko. Bestela astea burumakur ikusiko ditugu jokalariak. Bai, gauzak ez dira berdin ikusten, horrelako partidu batean tamaina honetako porrota hartuta, ligaria aurre egiteko, edo beste modu batean nahi jokatuta. Goitik bukatu nahi zuen jokaldia Dani Perezek Barrorekin, baina Senegaldarra ez da ondo iritsi jokaldi horretara. Kanpotik berriz ere, zigortzen jarraitzen du Retabe Bilbao Basketek. Ase zigorra. Matulionisek orain hirukoa sartuta, dagoeneko 14 egin ditu Alex Mumbruren taldeak. Gorbatxo, bat sartu du, eta momentuz horrela jarraitu beharko du Balearrak. Zeharo galduta delteko Gipuzkoa Basketek. Dauka burua une honetan. Izaera kontu aipatu dugu, eta ez dakit izaera ipintzekotan delteko nor ikusten duzun gai? Momentu enten Gorbatxo asarre, aldaketa honekin, ez du oso ondo ulertzen, kontu eske, aulkian. Baina defentsan horre Matulionis eman dioen oparia galanta da, Gauza diren bezala ipatu. Bai, nik ados nago, horrekin, baino bea badakigu zenbateko pisua izango duen talde honetan, eta ez da oso gustora joan aukera. Karo, beak fitxatu, protagonismo izateko fitxatu Gipuzkoa Basketekin, baina hori bereganatu ahal izateko ere eman behar duzu. Eta nik uste horre... Eta Baldolmillosek ez ditu opari asko emango, ikusten badu jarrera egokiena. Nik uste Gorbatxok esan diola markagailuan nahi zuela pixka bat txukundu, baldin bada, azkar jokatuz, agian aurkoak ez dira izan horiek azkeneko ustartean eta horregatik aukira. Hori beraien artean. Bai, bere kontuak izango dira, bai. Bien bitartean markagailuan 15 puntuko aldea dago, 3 minutu terdi. 25. Markatu, 25, bai. Diferentzia ia 30 puntura eraman du. Retabe Bilbao Basketek. Brown. Lehenengo urtea izateko, iruditzen zaire talde lanedako atzerritar oso aproposa dela. Maila horretan aritzeko, urrezko lehen ligan. Oroz. Barroren esku luzeoie, atzera. Zere. Zabalik da Xabi Oroz, baita Mikel Salvo ere, hasieran izan dituen minutu noiek, atzean utzi ditu.
Kataluniarrak, eta ez da gehiago bertu, Eta egunekoak okertzen, ez? Talde moduan 3,marratikan GBC, presaren presa ari da jokatzean, 18 jauztek eta egin ditu 3,marratikan 6 hartzeko bakarrik. Sinitxa eta Brauni, Txalo, Zaparra da, ikagarria. Arestian Edu Martinezek izan duen moduan. Baldake, zinean orain delteko, rebota itxi du ondo Kruzek. Lehenengo minutua ditu kantxan. Lehenengo minutuak ez. Lehendik ere ondelako Rigo. Gainan zen Xabi Oroz, ala ere Rigo nola duala pasea eman izan dio Cruzi. Barro. Falta lehenago jaso du. Oso atleta dela ari da ikusten, Ben Lammers. Bai, bere zigilua hementxe dago, Universitarioen Ligan, bere konferentzian, Georgia Petxekin abizenean, behin izan zen urteko defendatzailea, Lammers. Hor kantxan lehen aldiz orain bai, Unai Mendikote. Zaragozatik etxera egin du alegia, Zaragozaren arrobian azitako joklaria azken urtetan, eta behingoz lortu urreta bete bere fitxaketa, traspaso alegia. Handik Bilbora, naiz eta Zornotzarekin egingo duen berez denboraldia. Maila baxuago baten. Salgado. Gutxitan ikusten den jokalia, Bai, azken boladan edo saskiboli modernoan. Hori bai egia dela, ez taularen aurka jaurteketa bat bilatzea. Botetik atera eta gero. Salboren ohiko jokaldia hau, ondoko marratik hasi eta bukatutakoa. Eta horrein Txaloak, kapitainaren dira. Egin barreko guztien eta gero, Alex Mumbruk erabaki du taleko nortzu jaso dituzten Txaloak, eta banamanan ari dira pixkanaka hori egiten. Azkena Salgado. Antolaketa zoragarria, Zortzi asistentzi, banatu ditu. 90 puntu jasoko ditu delteko Gipuzkoa Basketek, minutu terdi pasadenean edo falta denean. Hori ere irakurtzeko modua, Kezkatzekoa aldea, aldea izugarria lortu delako Bilbao Basketek. Bueno, eta Salgado kenduen denez, Jon Aldekoa gaztea ere kantxara. Hor da, taldeko 3. antolatzailea berez aurten. Etxeko labela. Cruz. Rigok, ez. Bobrok, Salbo, baloi eske Xabi Oroz, baserik ez dago. Barro. Kosta zaio. Baleko da, Eta Lammersen falta. Edo Cruzena da, bai. Lammers hartzean utzi eta gero, Cruz etorri da bere bila hortxe. Berroita 17 segundo, eta aspaldi ikusi berrekoa ikusita daukago aurtengo final honetan. Bigarren laurdenean saiatu da Gipuzkoa GBC, baina uste lehenengo laurdenean egon den alde hori, 20 puntuko tarte hori gutxitzea gauza bada, saiatu beste bat, eta iritsi zesanik ez. Bai, ez dakit konfiantza gehiagirikin etorri dan edo ez, baina GBCek zigorra jasu ondoren hausnarketa egiteko motiboak izango ditu, ez? Eta Bilbo Basket motivazio aldetik asko hobeto ikusi dugu. Asko zuzenago jokatu ditu, ez? Nahi zuen jokaldiak eta defensako lan hortan. Eta zailtasun izugarriak eta gabeziak ikusi dizkiogu gaur Gipuzkoa Basketek.
Azken 30 segundoa dira. Iaz bezala Euskal Kopa Retabe Bilbao-Basketek irabaziko du. Iaz zuzenean iritsi ziren bi taldeak. Hori partido baino etzen jokatu. Aurten berriz aurre fase bat egon da. Non Baskonia Fundazioa, Zornotza, Araberri eta hemen bi talde jokatu dute. Ez da ikusiko hemen Landakon. Hortxe da bukaera. Baloia eskuartean dauka Jon aldekoak. 79 eta 89, 20 puntuko aldeagatik nagusitu da Les Montbruen taldea Baldominosen taldearen aurrean. Ez dakit ustekabekoa den edo ez, baina bai da egia, Retabetek motibo gehiago erakutsi dituela hain nabarmen nagusitzeko. Bai, nik esango nuke ustegabea dela, ikusita nolako taldeak dauzkaten batzuk eta besteak. Baino, gogo aldetik eta motivazio aldetikan askoz gehiago erakutsi du Bilbo Basketek GBCek baino, eta hasieratik, 3 laurden irabazi dizkio Bilbo Basketek GBCri, GBC iparra galduta momentu batzuetan ikusi dugu, defensa arloan oso zuzen, Bilbo Basketek erakutsi du talde moduan freskotasun gehiago daukala, abia da, zerbezia, transizioan jokatzeko, doai uzuarriak erakutsi ditu, antolaketa posizio hortan Reiner eta Javi Salgadorekin, 3 marra sarritan bilatuz, ikusi dugu Edo Martínez zoragarri bat, 3 marratikan bostetik post hartu ditulako, postentai harrigarriak lortu ditu Bilbo Basketek eta horrela jokatzen badu urrezko liga hontan, Bilbon disfrutatzen motibo asko izango dituzte. Bueno, egia esan, Les Montbruk ja talde guztia jokatzeko prest izan du. Eta hori bere alde puntu bada. Baldeo Mediose berriz, ez burjanatze ez Faberani, taula azpian, salduta. Hor da, azpitxapeldunaren kopa, Xabi Oroz da Delteko Gipuzko Basketeko kapitaina eta azpitiarra hor, federazioko presidentearekin eta Durangoko alkatesarekin, irudietan bigarren urtez jarraian, kopa ezin irabazi, Delteko. Eta orain txapeldunaren txanda da. Javi Salgadoren txanda. Irigora Sandereño eta Monje jauna. Txalo Zaparra da ondia. Javi Salgadori. Retabe Bilbao Basketik hain zuzen ere. Denboraliko lehenengo txapelketa ofiziala. Horrela... Ea ez ote den azkenekoa. Ez eta aurrera ikusita nolako taldea dagoen. Hori da, ze orain helburu bat eta bakarra da. Endesaligara itzultzen ahal egin du. Eta horretarako lana gogotik egin barko dute Bilbotarrek. Gaurkoa bintzat, erakutsi du taldea badaukala. Bai. Zestaztu behar, berez aurrean, Endesaligako aukeri izan duela. Bai, horregatik alizatzen dut, Gaur erakutsi du, Retabe Bilbao Basketek taldea badaukala, asko disfrutatzeko, helburu guztiak lehiatzeko, bai urrezko lehen liga, bai kopa, gaur erakutsi du Euskal Kopa lortzeko gai izan dela, partida borobila jokatu duela, erakustaldia eman duela, gaur joko aldetikan, eta badirudi proposamen honekin gauz asko egiteko kapaziteko. Zerbait geratzekotan, Josean, zerekin gerateko zinateke? Hausnarketa hon bat egin beharko duela, GBCek oso motel kantxaratu delako eta 20 punturen alde hori lehenengo laurdenean bueta batzeko gaitasunik ez duela jako izan, eta beste aldean ikusi dugu, Bilbo Basketen talde moduan asko gehiago jokatu duela, erakustaldia eman duela, proposamena divertigarria izan dela eta zergatikan espentsa, Montbruren zigilua gaur argi eta garbi ikusteko aukera izan dugu. Pozik egoteko motiboa du Les Montbruk. Alegin du behar dugu bi entrenatzailekin izketa egiten, zan ere pozik egoteko motiboa dituela Montbruk hemen da gurekin. Bueno, Alex, no sé si te imaginabas que podríais ganar con tanta facilidad a un equipo de